Qué va. Beso txuliko da maria, edo? Gabon ezan. Bueno, ezkan atu guztia, eh? En botauko diot. Eta bai, asko gustatu zait. Zorro batean, hobe ezta? Bai, bai. Ba, azkar egin dezu aukeraketa. Ez da ohikoena. Askotan, bi ordu jarduten dira begira eta ez dute deus eroste. Zer konbentzitu dezu, ezta? Bueno, berak badak izi konbentzitu da, eta... Zorre. Zorre, kasko. Zorre, zorre. Zenua, guazen Linda, geroate. Agur. Zaba. Zaba, jo, berriz zuhuria, eh? Jo, bai. Geroate. Agur. Aurrera ez linda. Zergatik ez zetik gazta. Haue gabonetarako. Maria datorrenerako. Linda, ejorri! Bueno, gaur kostia ramaitu dut. Kostia. Bai, lagunduko aldiazu nintzen. Ez da pentsaturi horrek duratzea, eh? Entzun duzu, 10.000 pasta dira eta. Linda, corri ona, corri ona. Erretrato bat egingo aldotzu, zorritu egin. Linda, erretratua doainik egingo iot.
eta zebri ere prezio espezialian. Artu, Lina, artu. Zurio lekua, lana hartzen ditugu dutarra. Iki, Fermin, gutuna Parizetik. Guzoira botako aldera? Karri, galdu gabe lehen ez dakit zuke zen bestenba galdu eta. Ni lazai muti, lehen den iberrua gehiago eta ez da bizu jazten, eh? No. Fermin, nire bihotza nigarrez ari da. Maitasunak ies egin diolako. Atzo sentitzen zuena, gaur sentitzen ez duelako. Barkatu idazu, Fermin. Nahi nuke, baina ezin dut. Ez aitez egon nire zain. Maria. Ez nahi. Itzuliko naiz. Zagi izango nauzu, ez da ez da rodatuko. Bera dutzen ba naiz, bidali mesu bat botila batian.
Konpontuko deu linda. Bihar goizean. Goizean hobetuz joango da, baina arratsaldean berriz ere giro nahasia izango dugu. Goiz-goizetik, lanbroa eta beherainoa izango dira betiko lekuetan, baina egunak aurrera egitean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu barnealdean. Iparrean eta mendietan berriz, hodei ugariago. Arratsalderako, frente hotzak aurretik dakartzan hodei trinko ugariak mendebaldeko kostatik sartzen hasiko dira. Kantauri itsasoko lehen 20 miletan, haizeak nagusiki, ipar mendebaldetik joko du, iruko indarrarekin, eta itsaskia izango dugu. Bizibilitatea hala nolako izango da, eta itsasoak metro bat eta bi metro arteko olatuak atzatu. Maria. Maria zinera sinistu dut. Gero begiak itxe eta... ametxe egin dut. Bai, ongi sinetxe ere. Benetan ari zinela zentiera zidiazu. Ez manera esmoa zuen astea. Dana, dana da. Biharko egina izango duzu. Onda da. Jo, loren jo, eh! Oia da horrez du kantatu, eh? Ah, bai, asko zaila. Iki, kiriki, ketxe horti. Garra, eh? Menga horrez da olio horik eta. Olio horik ez, eta olio arrasko hemen, eh? Itzak, dugu. Kokorro, kuko! Kokorro, kiriki! Bueno, igual da beste jodi batean. Bera, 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 Zurine! Kukurumbu! Ze, nola dihoa lana! Ikusi aldezaket! Ea, barrika da kazula. Ez dien aldezu arratsalde hartitxo. Dilu ilun ez eskaila horretatik baina, etxira ez da inorreza izango, eh? Ez
Etzaitez mable txurira urbildu! Linda, torre, torre. Torre, torre, politxure. Asiena konturatu izan nintzaren, badu zerbait berezi hori altzatien detan. Maitasun haute, Ha, ha, ha.